Haupa, Liliana, mazazpirte dako, eta txardakoa naz. Bide horretan, nik euskera zera duten kontaukot. Zibira nik jasolako hizkuntza da euskera. Nirekan familiakoa eta danak izena biherra euskera, eta duen, zibirarik erabili hor. Zibira eman familiak aldiz, kanpotarra da, eta duen, eurekin berdera zaidu berra, baina nahu zaizien oztuko bat, nik euskera zerabiltzeko. Ezin da bakari, erderia hauetzeko abantaia bat, ero. Nik uste euskera oso hizkuntza garrantzitsua dela, baina haukoak inarren ez dela bakarra erabili eguna. Erderia ingresatade ikasi dintu gaulata. Eskolan tabe, ziratik euskera ezin dugu berba, eta orduen lagun artean dana euskera ezin dugu. Baina daz momentu batzu, euskera ezin diarien dana, gaztera estudioz batu bezartzen dugula, eta kuadrian nahizagarok ezin euskaldunak, beti da norbait erderaz hitz egiten dugula. Askotan eta kanpora joaten garen nien, lotzia baitxikadan, euskaldunak estadio euskera hitzen berba, eta nik uste kanpotarrek erakusten izkozotzen egula, euskera handikan bizili dagoen hizkuntza badala, eta arro sentitu diko bizela guztia. Euskeria nik eixin erakutzen den hizkuntzia, eta horre batxi, nimetan dut, kanpokoak edauten diena, eta euskeria ez da benak ezagutzen, ezagutzera, eta hori, euskera guztatzen alden dagoena. Gentien mingañetan bizi gara, zer esanik ez da falta.